Okerkale irratia. Ibaizu. Kaixo berriz ere, Ibaizuko entzule maiteak. 7. atala. Hemen gaude eta gainera... Gonbidatu bereziekin. Bai, inoizko gonbidatu edu entzutetsuenak. Ekarritu gaurkoan. Programa estrella gaur, Programa con estrellas. Zein daude hemen gurekin? Bi influencer ekarri ditugu gaurkoan. Aurkeztu zuen burua mesedez. Bat bestia baina influencer gehiago, Bueno, bixak gaituk, bata behan aldian da bestia bestian aldian, Bai, bale. Arrazoi. Vale, oso ondo. Batzuk influencerrak sare sozialetan eta beste batzuk bizitzan, bere Bai. aspektu danetan. Bai. Bizitza sare sozialak, ja. Bai, Nortu zarete? Bai, ni naiz Josu Boiain, debako dron kamera, rekortadorea, toreroa, salduna, Motor konpontzailea ere, bai? motor konpontzailea, baita sokorrista ere bai, eta, bueno, hoxe, Sokorrista eta peligro latza. peligro latza. beti. Bai. Eta ni ekaitz, Bigarren ekotz gurean. bigarren aldiz, hemen, Katxaloteko modeloa, zuntxitu makina irratsaioko liderra, esan Bai. dezakegu. Laster DJ, DJ-a ere bai. frontmana, putoamua, surfista, tatuatua, eta beste hainbat gauza. Bueno, eta zergaitik ekarri ditugu hauek, gurera. Besterik okurritu etzaigulako? Egia esan, tristea da, baina gure azken programa oso programa ona izan zen, baina oso ikustaldi edo entzunaldi gutxi izan ditu, eta triste gaude. Eta horregatik, berri izan dugu apaino bat. Eta ze apaino, gure herriko erreferente batzuk, influencer erreferente batzuk ekartzea. Beste batzun kontura, bizitzeko. Hori da. Aber, bisitak igotzen zaizkigun horrela. Bai, nik uste sare sozialen presentzia handia deba herria meintzat Josuk bere ganatu du, ez? Monopolioa, aikak tabernekin egiten saiatu bezala, Josubok sare sozialekin. Edo pakistaniek jateko denda eta establizimenduekin. Bai, egia esan da, jateko aparta daukabe, Oseke, kalidade honekoa da, eta, golosinak nahiko merkea zeudeke, beste txutxen da eta behitzen, presioak nahiko ona dazkabe, eta, birrak bai nahiko merke dazkabe, eta... Topolinoak. Topolino freskoak. Oso onak egia esan da, Eta nik uste dut honekin, nik Instagramean, publikatu irratzaioa egon dela, eta nik uste dut bizitak asko igo aldiratekela. Bai. Deban eta Pakistan ere bai. Denetik. Munduan zehar, niretzako ez daude muga munduan, ez? Dena gaude batera. Zuretzat ez, baina Mediterraneotik etortzen diren entzat. Bai. Agian, plantatuta geneukan eskema aldatuko dugu, ja, visto que fluye, eta bigarren atalakin jarriko geha, ez da, Manix? Orain, hemendik aurrera, lehenengo atala dituko dugu. Hori da. Sakoneko elkarrizketa. Sakoneko elkarrizketa, beraz, influencer zehaten horiek. Baina guk jakin nahiko genuke zein den Santo Grial edo zein den sekretua arrakasta edukitzeko. Nik uste dut lehenengo pausua dela Tinderra itia. Oseke, zukin berrezu Tinderra zure argazki poliz batzukin, eta geho jendeak ikustea. Baitu, honek hemen behian deskripzioan daukai pinita Instagram Josubo. Eta horrekin amaten dizu jendeak zuri ezagutzea. Zu izaten bazera azkenen mutiko bat, ez duzuna rede sozialik, eta
ausartia hori ez daukazula, ulertzen dutela, zeba, jende asko ez daka ausardia hori esaten, tontura ingo dut, jendeak enteatzeko, hostia, hone parreura indit, eta segi ingo jota, bakizue? Guk Orduan, Ibaizuko Tinder bat egin behar dugu. Hori da. Nik uste dut, hasieran sartzeko mundu sare sozial honetara, Tinderra egin izango zen. Sartzeko orokorrean. Bai. Nora ikusiko dugu. Nor daki. Hori da, nor daki. Guri gertatzen daiguna tontokeriak esateko ez dakau inongo arazorik. Gaina tontokeri txarrak ondo ematen zaizkigu. Baina, ez dakit inoiz ikusi duzun Ibaizuko karatulak, baina Ibaizuko karatulak zatarrak dira, guk ez dakagu argazki honik. Ja, bai, ulertzen dut, baina, bueno... Baina hori da gure xarma ere, ez? Baita, bai. Hortan ezberdintzen gera ere. Feo pero majo. Bai, Historikoa. izan daiteke, bai. Areta, YouTubeko bideotutorialetan ligatzeko talabet esaten du, sé tu mismo. Bai. ¿No? Es que, Bakoitza beriakin, pues aurrera. no me lleva funcionando muchos años. La clave del éxito. Ser tú mismo funciona cuando eres otro, ¿eh? Hala ere, Josu barkatu, ez dut spoilerrek egin nahi, baina justo gaurkoan atal berezi bat eukiko dugu Tinderran inguruan, beraz, anekdotak gerorako gordeko ditugu. Vale. Vale. Bai, oso ona. Venga, beste gakoa bota mesedez. Tinderra izan da lehen gakoa, gure entzunaldiak igotzeko, eta beste gakorik ekaitz, tatuajiak egitea edo zer, zein berdugu. Bueno, zuntxitu makinak ere esan, ez dazka bisita egi. Ba, zuntxitu makinean bisita gutxi baina onak. Hori. Bai, Kualitatiboa. Hori. bai, ez gaude triste, zuntxitu makinak. Gu ere, triste ere ez gaude. Ez, vale. Orduan berdin du, ezta? Venga, beste gakoren bat, bota. Ba, nik ez dakit. Osa, nik oraindik ez dut zerua bezarkatu. Akaso Lurra. babesleren bat aurkitzea edo... Ba, behitu betzan, izango txarra babeseren bat arkitzea, pixka da rakasta duna hor, ez? Azkenien haue dena mugitzen da jendez. Orduan, Instagramen, ixe 3.000 pertsona bazkazu hor, zu jai jotzen dezu hori rede sozialeta, eta, bueno... Bueno, orduan, barkatu, baina Instagrama ere inberko dugu. Bai, Instagrama da, oantxe bertan, petatzen dagoen sare sozial, edo ez dakit ja nola deitu Instagrama, bai da sare soziala, baina, parte beste deitu aldezu, esatetez, Bai, daka, abanta, Bai. asko, osea, aldezu argazkiak bialdu, aldezu deitu, aldezu, bueno, denetarekin, fitxak sartu, osea, da rede sozial bat. Osea, telefono bat emarruan. Hori da, osea, da pasada bat. Zuk zer egiten duzu Instagramen, Josuo? Ba, nik Instagramen ze egingo dut. Ze egiten dugu denak, ez? Argazkiak ikusi, fitxak sartu, normala den bezala, ez? Eta, bueno, denbora pasa azkenean. Denbora asko pasa. Denbora galdu. Bai, galdu eta bai, irabazi. Invertitu. Bai, torkizuna be baten. Bai. egia Bueno, esan, orduan, Tinderra, Instagrama, babesleak, Eta nik uste ja, pixkat, sare sozial hauek aparte utzitare, kalian ere notatzia, ez? ze pintadak eginda edo... Ez dakit. Kalian, ibiltze hutsakin presentzia lortzia, ez? Flowa deitu zaiona gaur egun. Nik uste dut, flow hitzak Bai. laburbiltzen duna, Bai, flow, arrakastarako egia esan berduguna. flow hitza oso hitz boteretsua da, ez? Esate baterako, flow, daukazu flowa, tio. Bakizu, dolarrean zaude, tio. Ez atxekabetu, tio. Ausarta zara, atxekabetu. tio. Ausarta zara. Balio duzu. Erortze zera, zutitu, badakizu. Eta aurrera begira, beti. Aurrera begira, ez begiratu Bai, atzera. ez. Egin duzu, aurrera, tio, aurrera. Amerikarrek horrela egiten dute. Eta txarrean dolarrak gora egin du. Horregatik esaten du. Okerrago da euroan edo libra esterlinan egotea. Ez que, ala da, manez, ala da. Bueno, gakoak ezagutu ditu, orduan. Las claves del éxito. Hemendik aurrera, suposatzen dut, benetako influencer bilakatuko garela, eta hemendik gutxira YouTubeen ikonito, ez dakit, urrezko, ez dakit zer materiale... Hori zan da Instagramen, Tik verifikado. tika tik verifikado. verifikado. Bai, baina aldo zue pagau eta ja tika imitzizu. Guk ordaindu gabe. O de la vieja escuela, Claro que bai, claro que bai. Lapurtu. Todo nada. Éxito edo exitus. Hori da. Bueno, ta, Orduan lehenengo bigarren atalera pasako ga. albistegira. Oazen.
Albistegia. Ea ba, zer dugu gaur albistegian? Ba, bueno, beste behin ere Bing Noticias. Beste bin ere, behin notiziaz. Epa, itz jokoa. Bai. Bertxolari oiak. Bang Showbiz Spain webgune fidagarritik. 2 supertierras podrían albergar vida extraterrestre. Los astrónomos han realizado el hallazgo de un sistema multiplanetario situado a 33 años luz, lo que significa que es uno de los más cercanos a nuestro sistema solar. Bueno, siniste aldezue olako estralurtar eta horrelako konspirazioetan. Hombre, nik uste dute gu antzinean bai izan ginala extraterrestreak. Bai, akizu, ez? Bai. Esate, nunbaitetik datoz. Antzina hori zer dago, iparraldean? Bai, iparaldea, xio, bai. Ba, nik uste dut, pixkat extraterrestre bakaula, ez? Bueno, Zuk behintzat bai. extraterrestren bat bak hau danok inguruan. Nik uste bai, bai, nik uste, bai. horre, larun oindik igande goizien erretiro be duguna oindian tabernetan kainak hartzen hori nahiko extraterrestre bada, nik uste. Edo flixeko iridiozko geruza. Baita. Poco se habla. Joder, poco se habla, ya te digo, Iridio. Baina, 2 supertierras, Bai, no bai, una, bai. o sea... Bai. Tinder raiteko moguan. Bai, horre, De una a otra. Bata bestia zautzeko eta... Baina hor jarri berdezu radio 33 años luz. Buah. Geolocalización Distancia. Tinder, Geolocalización. 33 años luz. En la Bai. Supertierra 2. O 3. O 4, Su- ya. super- O sea, lo que dice 3 dice 4. ¿Va que sube? Donde caben 2, caben 3. Hola se vea. O sea, que gaña está terrestizando, va que sube, yo en una nave y tú en la otra. Da, o algo, o sea, ¿qué es? En tu tierra o en la mía. Bai, ala da, Azkar zipristin du Bai, digu. atea da, atako gozatea da. Bai. A ver. Vale, beste albiste bat. Hori. Beste, atau tope ziak. Bai. Tendencias webgune fidagarri bezain entzute txutik. Claro. Egarra, neska. Mango va a agotar el vestido rojo favorito de Leticia para las noches de verano. Zautza aldezue, el vestido rojo. El tío rojo es, baina Letizia, bai. Hemen. Letizia, bai. Letizia tari oindala antzinean eskola joinan batea. Letizia. Leticia Ortiz. No, otra Letizia, pero de nombre igual. Ortiz konserverakoa izango da. Bueno, La Leti. zuek hola, influentzarrak zeatela eta modan Bai. ekaitz Bai. batez ere, dala katxalote ropa markako influentzarra. Bueno, zu igual ere, ez? Bueno, neri batzutan eman dizkiabe, hola. Zu ezea, oindik ezea. Vale, nire naiz, baina, bueno, ni beti saiatu naiz izaten, gizu, behaiek ez dira. Bueno, hemendik Ibaita Luziari dei egiten diegu Josuri gonbidatzeko. Hori da. Ezta? Ekipora sartzen, ez Eta taldera. soineku gorri bat jantziarazi ezkero, areo eta hobeta. Bai. Bueno, zuek modan, bakizue modaz, Asko. ez? Bai, Venga, bizitza guztia. baloratu mesedez, Letiziaren soineko gorri hau. Oso simplia irute zain neri, De hecho, argazkia kalitate eskasekoa. Nek ikusten dut gutxi erakuste guala. Oie Mateu, monjan soinekua Mateu gorrixa pintauta. Osea, nik uste dut hori bajera hori da gana hor amama zarrana Mateu gula. Ez? Nik esan behar dut, que la foto es real. Sí? Izu Moreno? Buah. Moreno hori zer? De Bueno, noja. hori ez da normala. Nik Moreno uste de noja. Solariunetik etorri dela direkta, antxe ez. Osea, Moreno hori dago, mugan, beltza izatetik, osea, txuria izan da, Bazan austriar bai, bat, no? esatezuna, Espainiarrak negrifikazio prozesu batean murgilduta zeudela. Agian hortik, etor daiteke. eta pistaren bat behar baldin badezue, aurreko saio, Ibaizuren saiora joan. Eta ondoko Andrazar hori zeiritzen. Atxo. Atxozarra. Atxodarroi, soineko politxoa bada nama, ez? Nik uste Letizia, baina soineko pixia politxo bagara. Mantel itxura. claro. Bai. Eleante gehatze zaio. Musu zapi itxura. Bai, baina olaitia kasu dantzan eta bazkaldu ere soineko berdinakin. Bai. Tatuaia bezala ere. Pareo. Bai. Edo mantero hermanta.
danetik. Egia esan, arrazoia eman dizu Pepa López kazetariak, eta Pepa. esaten du, que es un vestido que cae holgado y no marca nada. Exacto. Es que lo que venía a decir yo, badakizue, holgado y no marca nada. Hori esan behar nizuen. Itza mingain puntan zenekan. Baina itxuranez, bai. da gehien salduena mango denda delakoan, Beraz, tendentzia... Hombre, eske badakizue hauek, gu zuk hartzezu arropa bat, eta guri kaso ez digute ingo, ez dia jongo erostea arropa hori zuk erosi ezurako. Bueno, Baina, alako Letizia erosi du traje hori. Azkar jongo ja erostea. Zeba, ez behaiei gustatu zaila. Porque tiene la sartén por el mango. Exacto, porque ya ha cogido la sartén. Y no el mango. Es el mango el que elige la sartén. Exacto. Y es la sartén el que quiere que sea el mango la sartén. Claro, por eso van unidos. Bueno, eta, igual, eguraldia, o... Bai, venga, bai. Bai. Bueno, beste behin ere, eltiempo.es, non Los Ángeles. aingeruen iria. Bueno, Manix, ze gualdi dao? Venga, Los Angelesen. begiak itxita. Eguzkia eta lainoren bat. Al loro. Gaur ez, bihar ere ez, baina etzi, Los Angeleseko entzuleentzat jakin dezazuen, euria egingo duela. Euria dator. Dator gero egingo duen edo ez, ikusi beharko da. Hau da, benetan berria, Hau notiziaz bing, ez, hau da gaurko notizia. Kaitza datorrela, ez? Kaitza ezakigu. Izango zan, Okarkale izango irratira lan. bezala. Deitu berko zan Los Ángeles, Ángeles los Tormentos. Egun hauetan, tío, Ángeles Pelikula, los Tormentos. pelikula izena. Horrek, edo motero talde kutre batena. Tipo, Los Troncos Gipuzkoa. Hori da, bai. Ez que horixe esan behar nuan. Mingainetik tiratu didazu, tío. Igual ja urrengo atalera pasako gea zuzenian, ezta? Alô, meu povão! Vamos festejar! Inspirazioaren zakutoa. Vamos celebrar, quero festejar essa explosão. Inspirazioaren zakutoa, aurkitu genuen, a todo esto. Bai, eskerrik asko hemendik debako udaltzaingoari, Bai, zakutoa itzultzearen, eta ia osorik bueltatzearen gainera. hori ez dakigu. Bueno, lehenengo papeltxoa aterako dugu, eta galdera zue biontzat honako da. Nork irabaziko luke? Norgeiagoka, beraz. Txan magoak edo Harry Potterrek? Txanmagoak, obviamente. Harry Potterrek badaka nolabait zikatrizen bat, hor marronero itxura pixkat badaka. Hombre, ustet magoen artian marroneroena txanmagoa dela dudari gabe. Dudai gabe. Eta orain hauts magikoak hartuko ditugu, eta artxila mortxila. Txila, martxila. Motxila. Ba, nik uste argi da, hola, no? Josu, Nik txan zuk ezautezu? Txan magoa? ezautu nuan baten, larunba baten hor dixoteka baten, goiziko zeiretan da, are mago gutxi zagan, Nik esango nuke Harry Potter da txan magoa direla, nahiko parekoak, ez? Esaten nahiko berdinak. Bixak egite dute magia, eta bixak lortze dute magia horrekin gauzak. Morenoak dira, txikitxoak. Bat betarreko guna, bestia batzutan jazteik, Batek barita erabiltze dut, bestiak ez, bestia Bestia barigia, erabiltzeik. Marigia, mateik. Nik, enuke izango, esan, batek bestia irabaziko lukela, edo, nik uste nuan, leia bizian arituko zirela, eta, baina enuke esango batek irabaziko lukela. Harry Potter gaixoa beti berdina pasatzen zaio. Bai. Irabazi eta galdu batera egiten ditu. Bueno, Bai, bestelako beste bat aterako zakutoko dugu. ideiarik. Lehenengo berdinketa hau eta gero, norgehiagoketan. Ea beste norgehiagoka bat tokatuko zaigu. Nork irabaziko luke? Narkolantxak edo Speedy Gonzálezek? Speedy González, osea, que Speedy ja izen horrekin, ja Speedy zetorre, bakizu, zetorre azkarra, zetorre lehiatxua. Narkolantxaren nahiko Narkolantxa, Speedy izan hostia. daiteke. Baitare, olaxe esan da, bai, baina nik ez dakit. Ez da berdina narkolantxa eta narkolontxa. Eta, orduan beste zalantza jarriko du. Zeinek iraziko luke? Narkolantxa batek Speedy Gonzálezek gidatuta, edo Speedy Gonzálezek
narkolantxakoak, behaien material apur bat eman eta gero. Hostia, gogor, Narkolatxankoak, bai. Narkolatxankoak, latza. Osea, espirik ematen bari, bakizu, behan sakuko apur bat, horiek hartuko dute ja, trebesia, gauzak azkar eta ondo egiteko, bakizu? Kontuaren euki behar da, Espiri González mexikarra dela. Ia ba, Eta horrek ere ematen dio plus bat. hombre, gaina González Baina da. Mexikok baldak aitxasoek. Noski baiet. Hombre, errekazar bat beti okiko, ez? Olatu politxak, gu surfista gehala Mexiko aldian olatu politxak. Mexiko lindo da Mexikan linda, zai. Eskursioa pendienteak, hau. Bai, Olatu batzuk hartza. Bai. Honekin González, honekin alde guitzeina, ber. bai, Instagramen jarrako ju, da, esango ju, González. González. González, hola, amigo, González! Somos del País Vasco, abriendo la puerta a México, Esango ju, da, México no estik egon la puerta de Alcalá, ez? De Alcalá, esan De Alcalá. Alcalameko. Alcalameko. Hori igual narkolantxa batekin lehenu topatzen. da. Bai. Bai. Bueno, a tía igual ez. Solo entrada. Hori da. Jo. Bueno, Bueno, Vale. beste galdera bat, hau diferentea. Eta honela dio. Ze gauza lapurtu dituzue bizitzan zehar? Lapurtzen, Josu Osu lapurtzen ibitako altzea. Ba, nik uste dute, gaztie ginela, nik uste dute beti eukidugula, ez? Diru kontu nahiko murriztua eta beti, saiatu gera, txutxendetan sartzen Jode. eta... Ez que justo gai hori ate bernuan. Ez que, bai. Txutxendetan lapurtzia, bueno, nik uste herri hontako edozein gaztekin duan zerbait da. Malizia, apurtxo bat da eukiduan Pixkat, edozeinek. Bai. Baina lapurreta hundiena, olako establezimenduetan emandan lapurreta hundiena, dudari gabe, izan da, sentimoak bueltatu ordez, Bai. saltzean. Hori No, bai zala, ez. benetako lapurreta bat. Egia esan da. Ni enago guztiz ados, eta horri gehitu behar diot, gaur egun bizitzen ari gehala nolabaiteko goxoki saltzaileen mendeku bat. Eta oain goxokien da batea erostea juten baldin basea, behaiek dira zuri lapurtzen dizutenak. Eta 10 milola eroste dituzu eta 7 euro ordaindu. Hala da, ez que... Ez daukate lotxarik. Nik ikusten dut ez daukatela lotxarik. Nola ari dan dena jotzen, ez? Esatezu, lehen baliozunak sentimo bat, oain 6 balio ditu. Ez que ez dago, ez dakit, ez dago lotxarik. Hori konpensatzeko, ja, bat lapurtu ordez, 6 lapurtu behar dituzu. Hala da. Adibidez, gaur zegartako ze gutxaz gainen. Paniniakin. Hori da, jungera itxas gainera, Eta pixkat tripako utxunia notau dugu, ez? Bai, utxunea ikutu dugu, jungera, eta panini bat, eta bale, eta baixe paninia... Goia porra bat indegu. Beak esatezun 3 terdi balioko zula, nik 4 euro. Panini ustel bat, Hola. Bai, blako, panini, hori zati bat, eta jamoi japixea, eta gazta pixea, eta venga, eta esan dit, te lo caliento, eta ni, ez dia Siempre, emago panini ja hotza, ja nahiko gazti izango, baina ni, 350 euro pentsatzen da, eta junde behotzea, eta tortzea, eta ematei, eta esate jo, zenba da, eta 4 euro, eta hola gehatzen nahi behira, eta hola behitzit, eta ez lasai korroia, baina, 4 euro, panini bat. Zuk pentsa hori panini baldin bada, pa los que estudian y trabajan, zenbat balio berdun. Te digo, Es Gu que... bastante nini izan gara beti, ez? Bai, gu izan gara beti... Gu beti izan gara Astillero Streeteko, Hemen atera da gako handi bat, astillero. Astillero, gu gara zaindariak. Bai. Gu astillero zaintzen Astillero dugu. skins. Ematen du hemen udaltzengoa zaintzen duela herria, baina ez, hemen herrikoa zaintzen dugu herria. Udaltzengoak egite dute kobra guregatik. Barkatuko jasue, baina deban udaltzaingoak herria zaintzen dula ez du eman inoiz. Hori ere gira. Bueno, baina pixkat egiten dugu paripea, ez? Zoze pasatzen da hor datoz. Karo, bai, berde zantzita... Hor datoz edo alde egiten dute, segun ze pasatzea. Eske, hala da. Baia hori batera mateko, 2 pertsona behar dute. Baia hori batera mateko. Baila. Baia ja. Bueno, ze. Ze beste bat, venga, ba, azkena. Montaos en el dólar. Espuela. No, hau luziaek. Vale. Nahiko nuke polemika bat atea hemen zuen aurrean. Eta da... Etxeko kontsumoetan badago jende bat ambigua dan.
Eta azaltzen naiz, adibidez. Supermerkatura juten baldin bagea baldetan gauza asko daude, eta hor baldin bagea norbaitek erosten ditulako. Eta beti deitu izan dit atentzioa esne erdi gaingabetuak. Zeinek hartzen du esne erdi gaingabetua eta zergatik? Bueno, nik esan behar dut, nik dietan sartu nintzanean, behitu. Hori da Tinderrak frutikazun ematen garaia. Egin inber izan nun, bakizu. Ez nia erosin berdanean. Eta erdi gaingabetuekin hasi nintzen, gero sojakin pasan nintzen, da esatete dia esne batzuk, dietantzako paregabeak, egia esan da. Nik orain gora una izola egun bat, nahiko graziazua, justo kaletik ninduan eta zurekin elkartu nintzen. Bai, akordatzen naiz. Eta esan txidazun, dietan hasi naiz. Eta berriketan tabala eta poltza batekin zeuden, plastikozko poltza bat eroskikua. Bai. Eta lanea zihua zen, ordu batako zen, ordu bitan lanea zartzen ziren. Eta esan, mentxakat bazkaia lanea eramateko. Ireki zenun eta 8 platano zeuden. Zer da hau? Eta esan, dietan hau. Eta hor 8 platano zarrekin lanea. Nik uste, kantidadietan, bukakea zitzein dezakegula. Bai, guan, platano parte. De lo que se come se cría, esatu Así ez? es, así. Bai, hemen akau. Bai. Plátano boy. Bai, galanta. Bueno, nik uste hau izan dela atalari amaiera emateko momentua. Eta kaso urrengo atalera pasa gaitezke. Bueno, eman jakintza antzuari. Jakintza antzua. Lehen spoiler txiki bat egin dugu. Gaurkoan askorentzat ezinbesteko bihurtu den aplikazio edo sare sozial bati buruz arituko gara atal honetan. Lehen aipatu bezala, gaurkoan TikTok. Tinder. Wow. Bueno, aplikazioa ezagutzen ez dezueten ontzat, Tinder topaketa edo hitzorduak egiteko aplikazio edo sare sozial bada, 2012 urtean sortua. Ezagutza aldezue? Bai, ze. Bueno, zeo zer entzun dugu, ez? Kaletikan, ez? Bai, Ni uste de... Bai, ez? Eskiezak, eta... Bueno, gaurko atal honetan, aplikazio honen bidez emandako hitzordu berezi bati eskainiko digu atal hau. Antartikan egindako lehen matcha hain zuzen. Matcha. Ez, match. Bat egite. Like. Zer dari. Like for like. Hoi da, bi like elkartzen dian momentuan, hau da, nik zuri like eman eta zu niri like ematen diazun momentuan, hor bion artian sortzen da fenomenua. 2014ko abenduan, abendu hotz batean, Antartidan batez ere. Ikerlari estatu batuar batek, helikopteroz 45 minutura zegoen neska batekin egin zuen match, baltzen egiten. Ez? Ez, egia esan da, ez. Berria da datu hori. Zenbat kilometro esan duzu? Kilometroak ez dazkigu, ez daturik aurkitu, baina helikopteroz 45 minutura. Bueno. Ite unotzakin atea zaitezu iglutik. Horre onda, osea. Helikoptero bat hartzeko. Actually, Egia esan, Antartidako ibar lehorretan akampatzen zegoen, eta aurkitu egin ninduen, ikaragarria izan zen. Bueno, hoi txek izan ziren bere testigantzak. Bai, nik uste nabaritzen zaiola hegazkin gidaria dela. Hitz egiten duena. Bueno, eta bere testigantzak eta historia hau kontatu ostean, galdetuko diazue. Baina, bale, match egin zuten, baina zer? Zerbait gehiago pasatzen, o...? Karo, hor, sekulako dilema dauka pertsona honek da etxe ondoan foka bat, edo helikopteroan 15 minututara... 45 minutura. 45 minutura match bat. Bueno, itxura danez, geratu ziren. Elkar ikusi zuten eta geratu ziren. Zerbait gehiago pasaote zan, hori ja informaziorik ez dut lortu. Ez dakigu ze pasa zen.
ondo atera zen edo ez. Hau izan zen lehengo matxa. Hori da. 2000 lehen, nahi gauza bat harrigarri eritu zait, Tinder 2012an sortu zen, eta lehengo matxa 2014an izan zen, hau da, 2 urte, Antartidan. geroago eta Antartidan. Ez. Tinderren lehen matxa ez. Lehen matxa Antartidan. Vale, Joder, vale. tío. Vale. Ia zen bastante jartu ite daiten, A ber, hemen, Dato hau, hemen guztiok vale. eunden prima de riesgori begira, eta besteen lenguzinak bakean uzten genituen gara hartan. Bai, ez? Bueno, hori, ez dakagu informaziorik, ze pasa zan, edo zerbait pasa ote zan, hori bai, itxura danez, urrengo egunean neskak alde egin behar zuen. Beraz, ezin izan zuten itzordu edo topagunea gehiegi luzatu. Ze pena. Bai, Benetan, ia zen albiste tristiak, ez? Ni oso identifikatuta ikusten hau, olako adibidean, ez? Neska askokin gehatuz Tinderren, ez du esan nahi, sose sortuko da nik hortikan, ez? Esate, eta azkenean, Tinderra da, sare sozial bat, zuri erresteko pixkat beste pertsona bat ezagutzen. Baina ez du esan nahi, geratuko zarenik, eta txortan egingo duzula, Ez. edo beraitak presentatuko izkizu, edo ez. Osea, que ez dago... Izan daiteke, joan behar naiz hori izatea, Antartikako lehenengo aitzakia. Bai, izan daiteke. Lehenengo matxa eta lehenengo aitzakia. Eta ze? Igual historian bat, konta berda? Bueno, hori ja zuen esku, Inoiz egin dezu jozu bozuk match Antartikako neska batekin. Ez, Antartikakoak ez, baina... nik uste dut mundu osokoa pixka, Har, nik Gasteizeren globala nahiko daukat. hotza da, Osea, nik Tinder daukin nuenean globala naukan. Zer esan nahi du? Bai amengoak eta bai kanpokoak. Osea, que globala da, Inklusiboa. Inklusiboa. Bai, mundu osoa Bai. barne biltzen dut. Baina, niri alde batetik gustatzen zaitez, mundu osoko jendea ezagutzea. Ba, esperientzia berriak, bai, Bai, ikuskera desberdinak. askotan atzera bota izan naiz, esatezu, ingles bat. Ez eta abioi hartuko. Ez, hori ez. Abioi arte gutxina da, baina ingles Ingleseko bat. klasiak ez ditut hartuko. Hoxe, ingleseko klasiak egin hartu, eta nola itzengoen nik Hartu bai, baina jaso ez. Hori da, jaso ez, da... Nik esate, zea pauso batzuk lehenu, inberko zian, ez? Esatete ingles batekin gehatu horretikan. Ze bai dena igual zu biztara gustatu zaitazu, ez? Baina, geho igual... Ez badago komunikazio hori, ezin dugu jakin berdina... Edo bapatean frantsesez hitz egiten hasten bazaizu, adibidez. Hori da, ze esango diot. Mondie. Monde, no, hoy no Monday, Agur, esan, horrelako kasuetan. Edo, bestela esan diezaiokezu, adelantamentuko karrilak tokatzen dianean, eta motel Hori da. baldin bazoaz, motel juteko karrila pasabertzeala. Hori da. Frantsesen partetik gorrotoeten gauza bat hori da. Gauzetako Karreteran, bat. baina horrek nazka ematit, tio. Bai, Carril de adelantamiento. Ez dute zautzen. que va. Poliki. Bueno, eta, poliki batzuri ere zitzaien gaizki etorriko. Ez, egia esan da. Josubok albiste tragikoa ikusi nun nik. Bai, nik zuri ikusi nizun, bai. Baina batek buruz bera eta bestiak ez. nola? Eixe. Bueno, ja saldu pixkat, ze bestela ez da ulertuko. Lehenguan, lanetik atea eta laun batek izan ziren laneko eta. Josu jungo ja, zubitu batu gateatzea, ez da? Venga, guazen ja, ostegun artez dugu etorri berda. Hoxe, paia zubituean, da, kotxe hartu. Zuritua. Tamainan. Tamainan, eta hoxe, zinean, paia zubitu, antxe, zaon eskatilekin berbetan tabernan, da, gaixo, Sofia ditzizala, eta bestia, da. Tinderra zertarako. Tinderra zertako. Zuituak. Ez que, behitu, dena dago buruan. Sofia dagon lekuan, Es adibidez que- Bulgarian. Bai, eski, bakarrik guri, guk topea daukagu buruan, tio. Eta intentatu behar dugu beti tope hori kentzen, tio. Da gau horako arresi bat buruan, ez diguna lagatzen, bakizu, espresatzen jendeakin, eta... Ez dakit ulertu eten horrek esan nahi du adibidez, 52 urtetik gorakoekin ere bai. Baita ere. Bueno, dana ala. Vale, zuituak bai, baina ze pasasan. Vale, hori da. Bueno, bai, ze pasatzen kotxe hartu nun, eta...
velozitate politxia nuan, da alako kurba baten, Eskurbain polita. eskurbain polita, eta kotxea, oindik eta txartu gauza, bakizu, juntzita aiten atzetikan, vuelta campana, segunda vuelta, señale politxo bat arrapauzuan, eta... Y volé. Hotxe Y yo volé de él Y yo volé de él. y me hizo volar. Y me hizo volar. Antxe, geunitan da, antxe, barrenderu eto esan launtzea, ondo lao, eta, bai, ondo nao, eta, zeata. Ondo nago barren. Eta hoxe, eta ean aldezu, eta, bueno, pae bat subito, eta hoxe, ertzaina etorri zan da. Zate, ean aldezu zoz, eta lehenengo esan nion, ez tetean, zeba, barrenderuak esan zian, ez esateko. Eta, ez tetean da. Consejos de un sabio. Ez esan, hi esan lanetia atorrela eta lanetia atorrela, bale, lehenengo egoita. Bigarren gortzaina etortzea eta, behitu, etorri nerekin proba ingo dizuguta. Ja direkto, proba ingo dizuguta. Eta esan zen, ingleseko proba edo... Hoxe, firsta ez dagat, baina bueno, zoze ingo iru, Sekondak ere... Ja, da, esan zian kontrol de alkolemia, ingo dizugu. Dani, bale, esan zian behagan, ean aldezu zoze, has bebido algo? Eta esan nion, bueno, 2 duritos. Beitzi hola eta... Es que acabo de salir de jugar, da. Vale, ire eta... Hola, beitu zian raro eta esan nion. Pero con 2 duritos, ¿es positivo? Eta esan zian, ahora lo veremos. Depende del zurito. Bai, eta hoxe eta. Inuan da, ipini zian hola makinia eta... Hasi nintzen, ni hola ipini zian da, hasi nintzen da, oindik ez, ni ze hostia, hola ipiniak eta. Hola ipiniak. Baina oindik ez, piztin berdia eta. El que saca el alcoholímetro es para soplar, el que la No saca pa' para enseñarlo. enseñar es un parguela. Es que menudo parguela. Es que, eta esan zian, venga, oantxe, venga. Tani antxe zintzen, eta más fuerte, me caguen, jo, negito inberdian, Bitardian barrenderua inbiritan esaten Hostia. bihar goizian Josu gobertuko gerritik handala ostozarrak bultatzeko jarri da. Eta esan nion, zenbat ataian, eta 0,09, te has librado por los pelos, esan zian da, bueno, pues si me he librado ni tan mal, ¿no? De las mejores notas que he tenido. Pues ya te digo, tío, ya te digo. Eso es más que 0, Bai, nota politxagoan, 0,09, bizurito, eleante. Baina, ez nahaztu. Ibaizu irratsaioan, alkohol eta droga kontsumo arduratsuaren aldeko apustua egiten dugu. Kasuan kasu, noski. Drogen kontra gaude, naiz eta lagun batzuek drogak hartzen dituzte eta ez zaie zer gertatzen. Drogak bai, drogak ez, zuk pentsatzen duzu drogek ez dutela kalte egiten, baina hori ez da horrela. Drogak bai, drogak ez. Bueno, gomendio hau entzun eta gero, igual urrengo atalera pasatzeko orena iritsi zaigu, ezta? Bai, ze tokatzen zaigu. Ez da, ba, astutan, Zuk jakintzantzuakin bukatu dugu? Bai. Orduan aurreko programan martxan jarri genuen lehiaketa. Lehiaketa. Bueno, aurreko saioan, gure entzule maitei eta Ibaizu komunitateko kidei galdetu genien, ea zein izango zen M. Martinen proposamenez euskal kulturatik ezabatu beharreko elementua. Eta hemen dauzkat bozkaketen emaitzak eta 9 honenak gehi aipamen berezi bat ekarri ditut. Eta nahiko nituzke zuekin komentatu. Bueno, komentatu baino, epaimaia igual Ekaitz eta Josu izate, ezta? Bai, kontua, emaitzak nahiko tajanteak izan dira. Bai. Orduan, bueno, nahi baldin baduzu zalantzan dauen postuak ordenatzen lagako diet. Vale, ados. Bale, 9 honenak. Bai, 8. postuan berdinduta dazkau pintxopote eleganteak eta bertsolari kulturetak. Ze uste duzu, zein junberko zan 8. da zein 9. Zein gorrote dezue gehiago? Pintxopote elegantea, askoz gehiago gainera. Bai, ne iruditzen zaite, pintxopote elegantea pijo batzuk direla, bakarrik. Pintxopote elegantea. Pijo zikinak. Hori, Pijopote. ponerse el vestido de Leticia Ortiz,
para comerse un pincho de chaca. Y que se le caiga la chaca encima del vestido, bakizu? O sea que, vale, tío, vale. Demofobia gau, tío. Bakizue, azkenian, tío, pinchopote viene De pinchar. Working class, de working class, tío. tío, con flow, no pijo. Pa pijo, pa Madrid. Es que, holaxe, tío. Madrileño guzti hauek etortzen dira eta kutsatu egiten digute gure herria, badakizue? O sea que... Bueno, beraz, ordenatu. Klima aldaketaren aurkako aldarriarekin bat eginez. 8. geldituko zen pintxopote eleganteak eta 9. bertsolari kulturetak. Hori da. Baina 6. postuan ere berdinketa da gau. A ver, Ondorengo bien artean. Baskos por el mundo eta txirrindulariak. Venga, zen gorroto ezue gehien. Vascos por el mundo igual, ni txerrendulariak. Bai. Gaitz, Zu, karterako gizona izan bezala. Beitu, nik nahi dut hitz egin pixkat txirrendularitzari buruz. Neri iruditzen zait, tio, kirol bat ez dutena ikusten, tio. Ez que nik ikusten dut txirrindulari bat eta ez dut esaten hori kirol bat danik. Bai da, eta Gutxi zer ditzen dut, badakit ezta? sufritzen dutela asko, baina Baina bestiok gehiago sufritzen du. Baina eske ez dut ulertzen. Eske ez dut ulertzen, ze ipintzen dira behan bizitza arriskuan. Arriskuan, baina ez... Karreterara erteten denean, Eske- Josubo bizurito eranda da bilenean. Hori da. osea Adibidez. Ba, nik uste dut ez direla ibili behar karreteratik. Esatet oso arriskutsua da. Olako ziklistak lau postekotiak hola ibiltzeko, ez? Nik ikusten dut, errebuelta baten, norbait bizuritu ehan da, Bizurito eranda. eta zer? 0,09. Ez que, mutilak, ez dakit nik. Aquí el tema va de pedales. Bueno, orduan Pedaleo. nola gehatzea, nor gehiagoka. Ba, nik uste nahiko argi gelditu dela, 6. postuan txirrindulariak gelditzen diala eta Baskos por el mundo 7. 5. postuan zalantza gutxi dago eta ertzaintza. Ba, bizurito edan dituztenek ere ezagutuko dute. Hemendik oraintziak Josu hori alkoholemia kontrola egin zioten Hori da, ertzainei, ezta? Bai, eta baita ere gomendio bat ikasi noiz jarri putz egiteko hau parean. Osea, Eta, bai. venga, beste gomendio bat ere egin beharko dugu, ez? haber Hemendik, estudiado. ja que influencerra dazkagun gaur gonbidatu bezala, Ponte el cinturón, no arriesgues tu vida, tu Hori da. seguridad es muy importante. Siempre ten la luna limpia. Bentsat ondo ikusteko, ez? Hori da. Eta 2. postuan empate hirukoitz bat daukagu. Epa. Interesting, eh? Honako hiruen artean. Batetik daukagu Zarautz, bestetik Julian Jantzi eta azkenik Unblembleak. Zer diozu ezue? Gogorra, Claro, hemen ja 2. postura gerturatzen ega. Julian Jantzi Ame... gauza gutxi merezitu. Hori da, nahi Julian Jantzi, tío, ni fu ni fa. Ose que... Funifa? Ni fu ni fa. Ni funifa ez, erabat gaizki. Erabat fu. Ose, nik usten dut repelente tipo badala. Repelente tipo bat. Vale, orduan, ordenatu mesedez, Julian Jantzi, Zarautz, eta hirugarrena zein zan? Unblemblea. Unblemble. Bueno, un blemblea gorrote ditut, baina ez bestia bezain beste. Vale, venga, laugarren Vale. postuan Unblembleak jarriko ditu. Zarautz Oixo, asko, osea, Zarautz ez da nire herri favorito bat, baina bueno, noiziamen olatu politxo batzuk hartu ditu, ez? Bai. Así que Zarautz ere horretziko dugu, eta Julian Jantzi gauza honik ez daka, así que Julian Jantzi porkulo. Laio. Vale, jarrai dezagun. Eta lehenengo postuan, zalantza handirik gabe, Zetak. Daukagu. Zetak talde... Ze iruditzen. Aipatu beharra dago, emaitza hauek, Ibaizu komunitatean bozkatu direla, Bai, ez dala bai. gure iritzia, baizik eta gure komunitateak WhatsApp inkesta baten bidez erabakitako. Bai, eta baita ere argipenak egiten hasita, argitu Zetak, Euskal Herriko Zetai buruz ari garela, eta ez Errusiako lurralde berrietan dabiltzan nahi buruz. Bueno, txiste hau ulertu duanak, ba, Eta kotxe patrullei buruz ere ez. hori da. Za Lenina, za Stalina. Vale, guzti honekin, bueno, nola geratu da? Nor gehiagoka? Bueno, ba, atzetikan aurrera, eukiko genituzke bertsolari kulturetak, pintxopote eleganteak, Baskos por el mundo, txirrindulariak,
Ertzaintza, Unblenbleak, Zarautz, Julian Jantzi eta Zetak. Horiek dira euskal kulturatik ezabatu beharreko top bederatzia. Baina nik aipamen berezi bat egin nahiko nuke kontrako irizpidearekin. Eta izan da batez ere aipagarria egondalako aukera bat 0 bozka jaso dituna. Eta da Euskal Herrian dagoen txortan ez egiteko ohitura. Hau da, bozkaketan parte hartu duten pertsona guztien artean, inorri ez zaio iruditu txortan ez egiteko ohitura abolitu beharra dagonik. Jo. Izko horrak, Ohitura hori base, hoge. O emateu hasta la boda que no va a haber triski, Emateu. Eta, ostra, menguak esate ju, guke sozen behar diu, ez? Ba, ez da gira. Josu, bozuk eskondu nahi dezu. Ez zekia doi ma, baina amendikan iraganea begira... Iraganea. Etorkizunea... Etorkizunea, esate du. Baita ere, etorkizunea, iragana... Bai, Claro, baiet. lekuden eta bitu. Baiet. Denea. Eskontzeko intentzio bai. Oingo Bueno, zez. norbait bilatzen maet, ba, eskonduko naiz, ez? Nik ulertu detenagatik, beharrezkoa baldin bada eskontzea triki-trikirako, bai. Oxe. Bestela, bueno. Bestela, bueno, tiratuko ju, ez? Bueno, eta igual guzti honekin programaria amaiera emateko unea iritsi da, ezta? Bai, kanta proposamenik badakazu hemen Bai, xe, makarra dan bat, jarriko ju. Zer, Helber Boys olako mato? Helber Boys, venga, Helber Boys. Ba, bueno, Helbir Boys jarri eta mila esker gaurkoan Zueri. gurean egoteagatik. Arratxalde polita den. Gombitagatik, placer bat izan da. Berdin. Josu izarramean. Segi.